Haurdunaldi erditze eta erditze ondokoa. Osakidetzako profesionalok prestatu ditugu bideo hauek, zure ondoan egon nahi baitugu haurdunaldiaren fase guztietan eta haurra etxean daukazun lehenengo egunetan. Erdi ondoko errekuperazioa, jarrera higienea eta erditze ondoko ariketak. Lehenik jarri oinak paraleloan eta ireki hankak aldaken zabaleran. Belaunak apur bat tolestuta jarri behar dituzu. Saiatu zure pelbisaren eta saietxen arteko tartea handitzen, eta hasi zaitez luzatzen, bizkarrezurrari bizkarraren erdialdetik gora tira eginez, buru gainetik sabairantz tira egiten dizun ari bat izango bazenu bezala. Era horretan kokotxa barrurantz begira geratuko zaizu pixka bat, eta begirada aurrerantz. Erlaxatu sorbaldak, utzi horretarako tarte bat sorbalden eta belarrien artean. Arnasketaz jabetzeko, saiatu lehen errepikapenak eskuak saietxen inguruan dituzula egiten. Behin jarrera horretan gaudela, arnasketari ekingo diogu. Hartu arnasa sudurretik eta ireki saietxak. Gero, pixkanaka, askatu airea ahotik, kandela bati putz egingo bazinio bezala, eta aldi berean uzkurtu abdomena betik praka estu batzuen kremailera itxi beharko bazenu bezala, zilborrari barrurantz eta gorantz tira eginez. Gogoratu, jarrera luzatuta duzula egin behar duzula beti ariketa hau. Ariketa honen 10 errepikapen egitea gomendatzen dizugu. Garrantzitsua da arnasketa eta jarrera hau zure eguneroko bizitzan sartzea, bai zutik zaudenean, bai eserita zaudenean. Saiatu gorputzari eta bizkarrari zuzen eusten, batez ere pixua daramazunean. Jarraian egunean zehar zure burua luzatuta mantentzeko ze ariketa egin ditzakezun erakutsiko dizugu. Ikusi dugun autoelongazio jarreran gaudela, arnasa hartuz, hanka bat flexionatu eta igo egingo dugu. Eta arnasa botatzean luzatu egingo gara besoak bularraldera batuz eta hanka luzatuz lerro zuzen bat osatu arte. Hortaz, gora egiten dugunean arnasa hartu, eta bera egiten dugunean arnasa bota. Saiatu ariketa 5 aldiz errepikatzen hanka bakoitzarekin. Saiatu esertzerakoan zure gorputzeko pixua izkionen gainean jartzen. Jarri baloi bat, kuxin bat edo antzeko zerbait belaunen artean. Eseri autoelongazio jarreran. Erlaxatu sorbaldak, ez gogortu. Belarrietatik alik eta urrunen egon behar dute. Hartu arnasa baloiari eutsiz. Bota arnasa gehiago luzatuz eta estutu baloia belaunekin sabela gogortzen duzun bitartean. Saiatu ariketa 10 aldiz errepikatzen. Orain 4 hankatan jarriko gara. Belaunek aldaken parean egon behar dute, eta eskuak sorbalden parean, eta begirada eskuen artean. Buruak eta bizkarrezurrak lerro zuzen bat osatu behar dute, hartu arnasa. Burua eta gorputzen borra elongazioan. Arnasa botatzen duzunean gorputzen borra eta burua horizontalean hazten dira. Gogortu sabela eta egintzazu pelbisaren erretrobertsio bat. Hartu arnasa hasierako autoelongazio jarrerara itzuliz. Ariketa 10 aldiz errepikatzea gomendatzen dizugu. Lau hankan jarraituko dugu bizkarrezurra luzatuta dugula. Hartu arnasa jarrera horri eusten diozun bitartean. Bota arnasa hanka luzatzen duzun bitartean, eta eutsi elongazioari eta sabelaldeko irmotasunari, eutsi orekari. Itzuli 4 hankako jarrerara arnasa hartuz, eta aldatu hankaz airea botatzen ari zarela. Ariketa menderatzen duzunean, beste urratsa bat egin dezakezu, eta hankarekin batera kontrako besoa luzatu. Txandakatu hanka bat eta bestea, beti ere kontrako besoarekin batera. Errepikatu ariketa 5 aldiz hanka bakoitzarekin. 4 hankatan jarraituko dugu.
Belaunak aldakaren parean eta eskuak sorbalden parean. Bizkarrarekin eta buruarekin lerro zuzen bat osatuko dugu eta bizkarrezurra luzatuko. Jarrera horretan gaudela, hartu arnasa eta jaso besoa bularra irekitzen dugun bitartean. Jarraitu besoaren ibilbide osoari begiekin. Bota arnasa, jaitsi besoa eta pasazazu lurraren kontra dagoen beste besoaren azpitik. Ariketa ondo egiten ari zarela jakiteko, abdomena uzkurtzen zaizula sentitu behar duzu. Hartu arnasa, altxatu besoa eta jarraitu begiradarekin. Bota arnasa, bildu besoa eta jarraitu begiradarekin. Errepikatu ariketa 5 aldiz beso bakoitzarekin. Etzan ahoz gora zangoak aldaken parean flexionatuta dituzula eta oinak zoruaren kontra. Luzatu burua sorbaldetatik bereizita. Besoek luzatuta egon behar dute eta eskua urrak lurraren kontra jarrita. Hartu arnasa eta botatzerakoan itsatsi gerrialdea lurrera, uzkurtu ipurmasailak eta altxatu pubisa belaunetarantz. Ariketa egin alizateko bermatu zaitez oinen gainean eta sartu tripa segundu batzuez. Hankek eta gorputzen borrak lerrokatuta geratu behar dute. Itzuli hasierako posiziora airea hartzen duzun bitartean. Egin ariketa 10 aldiz. Amaitzeko inguratu eta besarkatu belaunak, itxi begiak eta hartu arnasa lasai. Ariketa honek muskulatura luzatzen lagunduko dizu. Nahi baduzu eta behar duzula sentitzen baduzu, kulunkatu gerrialdea erlaxatzeko. Gozatu uneaz. Bideo hau lagungarria izatea espero dugu. Gogoratu beti izango gaituzula laguntzeko prest osakidetza eta profesionalok. Eskerrik asko.